Kaixo, Joseba, eguerdian, hemen gaude Herrigoitin, hortuan, Oiolarre hortuan, neu makanaiz, bera argi, eta erakutsi dizkizuegu gure espinakak. Daramagu hemen 6 urte, baina lehenengo urtea, 2 urte egon ginen aztertzen lurra, eguzkia, ez dakiz zer, eta esan daiteke 4 urte daramagu, ja, serio. Guk badauzkagu bankalak, eta ekologikoki egiten dugu lan, biodinamiko bebai, zaigu bat ere gustatzen kimikoak erabiltzen, lurra naita ez, laster eukiko duzu keskak eta produktu ez da berbera. Eta erabiltzen dugu bai asoziazioak, bai rotazioak. Orduan beti nahaztu egiten dugu bizpairu mota desberdinak. Adibidez hemen letxuga, porrua, pizka bat hor remolatxa nahaztu egiten dugu espeziak. Lurra zaintzeko. Guk hotzarak egiten dugu, eta bezeroak hemen inguruan batez ere. Bilbon bebai eta Allende ikastolan, eta Laboren. Eta Laborera konsumitzaile elkarte bat. Eta egin dugu web orrialdea eta horren bitartez saltzen dugu bebai. Nago ziazerbak batzen, ez da ohikoa ikustea gure baratzietan bariade hau. Nueva Zelandatik omen datoz, eta nahiko ondo ohitsuin da gure negutegian. Dakaten karakteristika oso ona da, asko iraute dutela adibidez osgailuan, zimeldu barik. Espinaka honen ostoa, beste espinakak edo ziazerben baino apurtxu bet potologotsua da. Eta dakagu bebai, nahiko luzatzen dela bere ekoizteko momentuak. Osea, ez daka bakarrik on edo neguan. Neguan epiten dugu eta on udaberrian bebai. Eta gero propiedadeak osto berdeak dakate klorofila pilo bat eta vitamina C pilo bat. Ziazerben artean irtetzen dira hainbeste landara. Irtetzen dien landarak lurrean gauza asko esate dizute. Ze behar duen dakagun lurra edo zer dakan soberan. Da orduan hemen asunak dauz. Eta horrek esaten dizu lurrak nitrogeno asko dakala. Eta horretaz aparte, neuk adibidez, jan egiten dituaz. Barazkiak egiten dituanean, gehitu egiten dituaz. Bai asunak, bai diente de leon, eta kantidade txikitsu batean jartzea oso onuragarria da gure osasunerako. Eta ekilibrao egiten ditu gure nutrizioa. Neuk sukaldaritzan ibilitzakoanaz, baina gaur egun nahiko txarto dabil gure mundua, eta makari laguntzen hasi nintzen, eta beti oso interesatuta egonaz barazkiekin, eta zelan ez dugu hainbeste lantzen barazkiak dakaten aukerekin, ez? Jan aldozula nahi dozu moduan, edo entzaladan, edo saltiaute, erreginte, edo adibidez bertoko neskato batek egiten du bizkotxo bat espinakekin, eta bebai oso gozoa gelditzen da, pasta bat egin aldozu bebai, eta pasta horrekin gero beste barazki batzuekin bete. Azkenean ez dugu egiten behar den beste resetak barazkiekin, ez? Porque barazkiak dakate hainbeste posibilidade. Bueno, Joseba, hemen dakazu gure ziazerbak, espero gustoko izatea, eta hemen itxoingo zaitugu Herrigoitin, Oiolarren baratzean, nahi duzuneren barazkia erakusteko, beste egun batetan. Agur! Agur! Haupa maka eta haupa argi, eundoko baratzaka zue zuege bai, Esate jat, holako jendia berdioguk, Zukaldarik, zue bezalako jendia oso ona, lan txukuna, ez, urrengua.